Gure jatetxeko paretetatik begira ditugu gure arbasoak. Zuri beltzeko argazkiak dira, baina bertan agertzen diren emakume gizonak oso benetakoak ditugu. Baseritarrak, ahaleginaren, lanaren eta duintasunaren irudi bizia. Gure aitonamonak, lurretik beti onena lortzeko ura zaintzen, lantzen eta mantentzen erakutsi digutenak. Guk haiei begiratzen diegu, nondik gatozen ahaztu ez dezagun. Eta haiek guri, mantendu eta babestu nahi duguna gogoan izan dezagun. Izateko eta egiteko modu horrek batzen gaitu ama eta laboralkutxa. Baita, elkarrekin partekatzen ditugun balioek ere. Bertakoa dena errespetatzea, gure nortasuna bermatzeko konpromiso izatea, eta bai tokiarekin eta bai pertsonekin harreman hurbila eta gizatiarra izatea alegia. Partekatutako balioetan oinarritzen den harremana da. Guztiok batera, gurea denaren babesleak izan gaitezkela erakusten duena.